ongi etorri egun handi iritsi dela, Sekiro, Dios! Ia urte dute, hasi nitzala kanala ikusten ditu nahi zuen lehenengo bideo noiz igo gondun, eta egun handia iritsi da. Egun handia iritsi da, azken bosa, ez dut oin pasau behar, ja pasau tauke, ez ustezue. Hau gameplaya, ikustezue, kamera ez tala hobetu, sinkronizazio horaz gauzket, kamera berri erosiorko deu, Black Friday, holako mierdan baten. Baina, bueno, oin momentuz hola bukatuko du, formato honekin bukatuko dugu, hasitakoa eta ikaragarria, jaba denboa hilabete inguru bosa pasatu nula, eta mendoket bideoa gordeta, beti izatena, PlayStation laueko mandok, ahotsa hartu diteu, grabatu diteu, eta gero gameplaya gordatzezunen ahotsa eta guzti joa, eta ezin zaio kendu. Eta orduan hemen gure lotxak ikusiko dituzu ez, justu momentu honetan, nik egunak pasau nituen bos honekin, eta justu pasau nuen momentun hilargi ementzeon. Eta hilargiri esplikazioken baten eitzen naiz hasieratik, gero, betiko ameka ondioska, nahiko kontzentrauta, pentsatzet isilik egon naizela demora asko, baina, eta bukaeran biok ospatzen, da nahituko zuen. Osak, emozioz beteriko momentua izangoa. Sekiro, bukatu deu, kostata, zema kostauta. Egia da, gehiago kostau zaitela jokun lehenengo zati eola, momentu okerrena izan zen Genichiron kontrako lehenengo burruka. Lehenengo esatet jokun erdikalden da ona, ze bain bukaeran ikusiko zuen Genichiro zarra berriz da hola. Ikustezagun lagunak, ze luzea da, eta demo izango dokumentatzeko gauza guztik. Pega! Baina hor momentos de crisis... Hortxe, Ieska eta ezin nula iesi. esplikazio. Pero no sendatu naiz. Kriston esplikaziok. Aurreko batalla gorra lamentatzen. Krisi momentu baten sartu naiz. Korrika iesi. Ieska, bai, beti ez dela. Bueno, ordu atasiok, kontzentratzen nahi da, isildu da, ilargire aholkuken baten, laguntza eskaintzen, psikologikoki, botillero lanetan. Azken zaiak era esatet, momentun juni berko genuen oztakize. Eta hemen Genichiro azkenetan, pixkat hau zea da. Esan behar nun, asarre, kejan, tazio, muturka, kexati, hor pixka dizketan nahi gaz, ja kontrolotu neuken fase hau. Hau, esango nuke azken bosan lehenengo fasea dela, bi bos segidan dira. Eta nik lau fase bezala hartzen ditu, baina da, Genichirokin bat eta gero bestekin 3 ikusiko zuen. Hau ja kontrolutazion, oso kontrolutazion, normalen golpei jaso gabe ere egiten nun gehienetan, naiz da jasoeten golpetxon bat. Hor, gauzoi jakitea ezan hor bizkarrea jun, momentu bakoitzen inberdan egitea ez, beti bezala, baina, fase hau erreza da, Bakarri aldiro pasau errezula, ze gero beste fase kontrolatzea bai izugarri kostatzeala. Eta Genichiro Tomoeko Shenda, seitun garaitu dugu, ikustezuen bezala, hau, sinematika pasau, dana berdentzaigu. Eta hemen Ishin, ez da gindola, ez da itzuli hemen grabatzen hasi horretik. Espadatxin zer da, espataria, Maisu espataria, Ishin. Ishintzarra. Eta Ishintzarrak ohikoa izan da Sekiron dinamika hau, 3 fase hauzke eta zailena erdikoa. Erdiko fasea zailena. Lehenengo fasea kontrolatzeko modukoa da denborakin eta ikasita gero, baina kontrolpen hartzeko modukoa da. Bakizu gutxi ere zertan dabilen, pixkat bere atake guztik kontrolatzeko modukoak dira. Ikastezunen. Eta hortxe da, Tasio, kontzentratu xamar, akatsik ez egitea da hemen importantea, bere posturan barra betetzen jutea, horre, Sekiro ninduten 12 bideotan, hau 12 garrana da, danetan berdin esan dut, posturan barran historia, baina hori zaila da ulertzeko jokatzezun arte, eta jokatzen hasi eta benetan jokatzen ikastezun arte, exigentea jokoa, exigentea. Baina erra, joko hau izugarrezkoa, oso ona. Konbatea, ikaragarri neurtua dago, beti zailea jota, baina, behin saiatuz da ikasiztako gokin, pasatzen zu, hola, nahi pentsa kostau zaitela, baina nahiko nuke berriz jokau egunen baten, ja behin jakin da nola jokatzean, asko zerrezagoa da.
ikastezunen. Bueno, bigarren fasea, asunto gorra. Hemen lantzakin nabil, distantzira, eta fase hau kontrolatzeko oso zaila. Gauza asko itizkizu zure postura barra betetzeuenak, edo golpe masartze izu, oso zaila. Hor bueltak aztea, dinbili, danbala. Baina ez du din, baina... Buelta horietan parrein berrezu golpe bakoitzen hemen, bestela ez dizu maten, barrak, postura barrak, eta azkenen horre zea, nigiria, o mikiri, nigiri, nola zen. Beti naztute naiz. Nigiri jatekoa, mikiri da, mikiri. Hor sendatu bat azio, zintzo. Eta esate izuet, azkeneako errez amateu. Hainbeste kostatzea eta ikastezu, eta ikastezunako errez amateu. Hor, migiri, hau da migiria. Migiri o mikiri, joder. Berriz, hortxe, mikiri, jak. Eta, ostia, oso fin, Oso fin, tasio zudupe gaztea. Ilargi ondo ikusten, da sufritzen, botillero lanetan. Eta egia zen, jokaldiago kristona testzaian, eta arro gatu nintzen. Eitu hangoien zua, eta eszenarioare ze espektakularra. Bai joka molde aldetik eta bai visualki hau elegantea, baina oso zaila, zela fase horiek kontrolatzeko denboa asko berri izan. Zast, mikiri, gozo hortxe du isin sufritzen, eta azken faseagoaz, eta azken fasen beste batzutan gertatuan bezala elektrizidadeen asuntoa hau, tximistana. Hor, nola bala saiestu du kolpe hori, hor elektrizidadea zast, horrein berda, beak tximista botatzen dizu, eta zuk aire salto hain, eta airen daola, bueltatu berdiozu erre batakin. Eta hori arriskutxua, ez da zailzailare, baina garo, utxite balin bazu, fuera, hilda eta partida zulora, eta berriz beste lau fase. Hori dauke, alde hortatik da kabroia joko, oso kabroia. Hor jasoet, golpe ikaragarria. Puta soria, tiroiek ze. Oso aserre eta zio. Era bat suminduta. Baina, eriotza bat geneuken, bakizue. Eta bosa guain luzea da, eriotzan kargamentua rekuperatzen jute zehala denborakin, eta denbora mateu hasieran behin entzela limazea, gero beste eriotza bat aukera mateizu. Enon behar izan, kasu honetan, baina hasieran entzela zea seinale txarxe marra da, hor nerviotatik, eta zio... Hor asmatu deu tximistakin, da tximistakin asmatzea limazu behitu zenbateko bizitzak endu dioten horre. Tximistakin asmatzea limazu, ez da tximista bakarrik, hau edana kontrolatu berdia, jokaldi hori edanak, oenkorrek aiesin, gauza asko dia, baina tximistakin asmatzea limazu, ja, asuntua ondo. Baina, posible da, mateu ja irazten iguala, eta posible da, pim-pam, bi golpetan hildazado, hori da asuntua. Baina hemen tasio zupe gaztea zur ibili zen eta kontrolpen izan gendun borroka. Berriz hor, parri egin nahian eta bukaran mikiria, justu. Bai hor asuntoa... Entzun. Garaipen ospatzen, tasio eta hilergi. Tasio eta hilergi garaipen ospatzen. Puto god, esaten du hilergik. Latza joan Andreok. Hor jata arro neon, arro. Horri isilik, errespetuz, ospatzen. Bueno, eske haze garaipena. Haze garaipena, jaun Andereok. Haze garaipena. Horra bisa bingo nion hilargiri, ze mikrotik sartzea, gero gameplayan sartu behar dut. Gauza lotxagarri gehiago esateko.
gure arten, baina ba oroitzapena, isin maisua, eta Tasio Zupek Sekiro amaitu du, jaun Andreok. Amaitu deula, siniste aldezu, nahi kostatu zitzaian sinistea, Kostatu zitzaian, ostia, ze joku zaila, jaun Andreok, ze joku zaila. Hortxe bide berrie desblokatu genuen, ez da izan momentu gozoak, ba, zure lorpenak ospatzen, dirua kontatzen, irabaziet, nibele zigo, ba, kasu honetan ez, ja bukauta zen jokua. Baina, ba, hoxe esateizuet, lagunok, garaipen galanta iritsi dela, Sekiro bukatu deu, kanal honetan, aro luzearen amaiera, ia urte bete, bideo hauekin. Eta ba, arro nahu eta pozik, zen izan zatea, ba. Kostau zait latz. Eta jarraituko deula ba, beste bideo batzukin, etorriko beste gameplay batzuk, beste joku batzuk, Euskal Jameko gameplaya ikusiko zuela izter, Euskal Jamen intzian jokuanak, gero Somalis etorrikoa, Zitalko Edition, Soma jokua, Zitalko nitzulpenakin, eta gauza bai, bai, adizkideok, beraz, ondo izan. Eskerrik asko, Sekiron sesio luzeuetan horri zantzaten hoi, eta jarrituko dugu hemen Tasio Zupen kanalen, ondo izan lagunok, laster arte.